lehenko larun batean. Argazki hau aipatu duzuzuk Ainhoa Aznarez, ez? Bai. Ja. Hauek ez ziren afiliatuak, ez? Ez, eta nola sartu ziren, ba? Maria Ajuria, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ez zara afiliatua? Naiz ez. Baina zintzilik ari gazen eraman, ez? Bai, gonbidapenarekin sartu ginen. Nola sartu zineten? Bueno, gehitu genuen PP-ren egoitzera, eta esan genuen, interesa geneukala arratsaldeko saio horretara joateko, eta, izenak eskatu zizkiguten, nan zenbakia, identifikatu ginen, eta horrela lortu genuen sartzea. Ja, eta sartu zineten, eta oso tokion hartu zenuten? Bai, lehenengoak izan ginen sartzen, eta bai, Iruterrietarako bertan ginen, eta bai, 5. lerroa lortu genuen gezartzea, eta hori, ekintza egin genuen. Ja, eta kolore gorria eta? Bueno, kolore gorriarekin irudikatu nahi genuen ez, odola eta odolaren atzean indarkeria lemarekin ere hori indartzen genuen ez. Azken finean uste dugulako Gallardónek proposatzen duen lege dekretu hau edo estatu indarkeria bezala definitzen dugu, uste dugulako emakumeon eskubide eta autonomiaren urraketa badelako ez, eta hori emakumeon ganako indarkeria delako, eta estremora eraman da, abortuak era ilegalean eta klandestinoan egiten hasi behar bagara, emakumeon bizitza arriskuan jartzen delako. Ja, aldez aurretik pintauta zeundeten, ala momentuan? Momentuan pintura gorria geneukan eta momentuan egin genuen bai. Ja, ondo pentsauta zenukaten orduan, ez? Zer egin behar zenuten eta zeintzen zuen egun horretako asmoa? Bai, aurretik pentsatuta geneukan. Ja, non eramantzen duten kolore gorria? Non? Bai. Gure boltsetan geneukan pintura gordeta. Ja, eta tita egin zenuten, zue pentsauta zenukaten, Rajoy hizketan hasten zenean, orduan egin behar zenutela. Hori da, hitz egin nion tartetxo bat, eskerrak eta ematen hasi zenean, eta bere diskurtsoarekin hasi zenean, orduan hasi ginen. Aha. Ondo eutsi zion, ez, Rajoyk? Bueno, ez dakit, itxili gelditu zen, ez zuen gero inolako komentariorik egin, nik uste dut zuela espero, ez horrelako zerbait, ez berak ez ingurukoek. Eta gaina ez dokumentu honetan PPk ez daukala ere erantzune egoki bat, ez, horrelako egoerei eta horrelako gaitzespen sozialari gai honen inguruan. Ja, zuen inguruan zeudenak aluzinauta egongo ziren? Bai, irudi batzuk agertzen dira, ez tiraka eta ziziren momentu batzutan, eta isilarazteko, eta nik uste dut ez zutela espero. Ja, eta gero ja zuen inguruan hor, oiuak hasi ziren, ez? Sia la vida. Bai, hori da, sia la vida. Olako oiuan nire arrotza egiten ez, nire uste dut abortuaren alde gauden emakumeak ere uste dugu bizitza defendatzen dugula, ez? Baina bizitza duina eta gure bizi proiektu aurrera ateratzeko baldintzetan. Ja, eta ondoren ze pasa zen, Maria? Kanpora atera gintuzten, ez dakigu ondo segurtasun neurriek edo bertako jendearen artean, olako nahasmen batean, eta gero ja, bultzaka atera gintuzten, prensa gelatik atera gintuzten kanpora, ondartza alderako sarrerara, eta bertan, ertzaintza zegoen, eta galdetu ziguten ia zer gertatu zen, eta guk esan genion, gure izenekin sartu ginela, eta, konprobatu egin erakutsi genien gure nortasun agiria, konprobatu zuten benetan, benetako izena abizenekin sartu ginela, eta zer esan ziguten, PPk jarriko batu salaketa edo, baite itaian barko ginatekela, edo multa ordaindu, eta erakoa. Baina, printzipioz, ez aigu zer heldu. Ezu kuriosidadez, jendea txaloka hasi zenean, eta zuek zuen ekintza egin zenutenean, zuek zer egin zenuten, edo? Bueno, egizun da pizkat, txoke guen, ginen honi neu behintzat edo nosondo jakinik, baneukan argi zen gure helburua hor, zer dezen aldarrikatu nahi genuena, zen gure lema, zen gure jarrera, eta zilegitasun ustea genukala gainera hori egiteko, eta gero ja zurrunbi horretan, jarraitu genuen alizan genuen bezala. PPk salaketa jarri du, zuen kontra? Ni dakidela, guk ez dugu izan horren berri.
Weitz Crespok zerbait... No, galderatxo bat, nian nahi du. nengoen, eta ni ez nago abortuaren kontra, eta ez dut pentsatzen abortua ilegala izan behar denik. Hori azteko, zuen diskurtzoa zen violencia estatal, aborto ilegal. Nor jarriko du ilegala abortua, zatik nire ustez lege honek guztiz kontrakoa egiten du. Lehen aldiz, despenalizatzen du emakumea abortatzea. Hau da, emakumea ez doa inoiz kartzela, ez da inoiz kartzela joango abortatzagatik. Azteko emakumea ez delako erruduna esertaz. Emakumea da biktima, biktima bat da abortuari buruz, biktima. Ez da biktima bat, zuretzako abortua da, emakume bat abortatzen du eta geratzen da tanpantxa, ez. Ez da, gauza bat da, abortua gauza txar bat ikustea bezala, eta beste gauza bat da, abortua ilegalizatzea. Abortua existitu egin behar da. Zatik kasu asko daude abortua beharrezkoa dela. Eta ni Alderdi Popular hor egondi, hor nengoen, eta hau esaten dizut. Zuen ondoan gainera nengoen. Zuen ondoan. Eta gainera, bueno, zuen eskubidea daukazute hori egiteko. Estatu honetan, Espainiar estatuan, eskubidea daude manifestatzeko. Eta ni horri buruz ez dute zer esango. Baina, esan behar dudana da hori. Zuek esaten zenuten aborto ilegal. Nork ilegalizatu egingo du abortua. Zatik, ni, Rajoik ez. Lege dekretu honek bai kontemplatzen du baldintza batzuenpean abortua ez dela legez onartuko. Horrek esan nahi du baldintza horietan dauden emakumeek eta erabakitzen dutenak abortatzea legez kanpo egin beharko dutela, horra dakarren implikazio guztiekin. Eta beste gauza bat, legea oraindik ez da aprobatu, legea pasatuko da kongresutik. Eta esaten dizut hemendik, beste alderdiek ere sartuko direla lege horretan eta aldatuko dutela, eta ikusiko duzu bestela. Ainhoa Aznarez. Nik, Maria, zorionak, bihotz-bihotze zorionak, zuen ekintza hau niretza da desobedientzia zibila eta gure eskubide bat da. Eta hori egitea eta hor sartzea eta lau emakume poteretsu iten dartzu horrela oiukatzea niretza da, pasada bat, ez? Gauza da, segurtasun neurriak ez direla oso sakonak izan, oso erra sartu daitekela bat kongresu batean, ez? Eta hor, zerbait pentsatzekoa da, ez? Gauza asko garratu daitezke, segurtasuna falta baldin bada, ez? Baina nik ere uste dut estatu indarkeria dela, eta gure eskubideen urraketa galanta dela, eta guk egin behar duguna da emakumeok gure sariak sendotu, eta honen kontra behin eta berriz agertu. Eta ni bakarri, Nafarroan zuen izenak eta zuen ekintza asko zabaldu zala, eta hemendik zorionak bihotz-bihotzez, Maria. Eskerrik asko. Horren arira aipatu nahi nuen, gure aurpegiak eta gure gorputzak izan direla agertu direnak hor, baina jente asko dagoela egon dela ekintza honen atzean, ez ikusi ez direnak, kursal kanpoan ere egon ziren emakume asko animatzen, gero Rajoy atera zenean ere, lema botatzen, aitariko batzuk ere identifikatu egin zituzten, eta orokorrean, ekintza oso ikusgarra izan dela, baina ezinezkoa izango zela, mugimendu feminista osoari esker, eta balitz izango, ez? Eta, Maria, beste gauza bat, Ugaitzek esan dau PP-ko askok, lege honen kontra daudela, eta abortoa erabakitzeko eskubideen alde zaudetela. Baina, bai, legea da. Ez da aplikatu. Proiektua da, baina aprobatu behar da. Gauza oso ezberdina, proiektu bat izatea, lege proiektu bat izatea, eta lege bat izatea. Bai. Eta aldatu egingo da legea, eta ikusiko duzu. Ez que hemen da el bla bla de siempre, eta ja nahikoa da. Eta 40 urte atzera egingo dugu, bai? Erresponsabilitate pizkatxo bat izan behar dugu guk, hemen aurrean gaudela, hitz egiteko, ez da lege bat, da proiektu lege bat. Eta proiektu legeak kamaratik edo, parlamentutik sartzen direnean aldatu egiten dira. Eta erresponsabilitate hau badaukagu guk. Nik eskatuko nieke Alderdi Popularreko diputatuei, emakumeei, behintzat, emakume bezala, lege honi ezetz esatea. Hori da gure erantzukizuna. Ni aldatuko nuke lege honen gauza asko. Eta ez da abortoa bai edo ez. Zapateroren legean, niretzako 16 urteko emakume bat abortatzea beraitei esan gabe, niretzako hori ez da normala. Hori ez da normala. Familien artean behar bada, ez dagoela konfiantzarik. Ez nago abortuaren kontra, baina ez que Zapateroren legea esen normala ere. Eta bilatu behar da erdibideko puntu bat. Agian, noski baietz, emakumeak abortatu egin behar du. Baina ez que Zapateroren legea zen pasada bat. Baina zenbat nerabek abortatzen dute. 16 urteko... Ni ez ditut aurrik, baina aur bat badaukat. Eta 16 urte baditu. Eta aborto... Eta bihurdun geratzen bada, benetan, abortatu egiten badu,
abortot egitea. Baina ni gutxienez jakitea bere aita bezala, eta bere 16 urte izan da, eske, ke pasada, jo. Bai, baina gertatzen da ere, hemen moral bikoitza daukagulu askotan. Eta zenbaitek, hau da, dirua daukaten familia askok, 16 eta 17 edo 15, 14 urteko neskatxo horiek, nerabe horiek, ez dute hemen abortatzen, baizik eta egiten dute turismoa, abortatzeko turismoa. Eta joaten zaizkigu, Lisboara edo Londresera, dirua daukatelako. Eta gertatzen zen frankismoa, ez, eta orain, Lisboara. Ainhoa. Adingabe abortu eskubidea, nik uste den legearen alorretako badala, nik egia esan adingabek abortatzea, kasuaz kasu ikusi beharreko zerbait izango litzateke, orain pentsatzea sistematikoki gurasoei baimena eskatu behar diela. Hori ez da baimena eskatzea, da beraiek jakitea. A ber, 16 urteko emakume bat, nire ustez, behar badu, abortatu dezake, baina gutxienez beraiten jakitea. Naiz eta beraiten ez zeta izan, gutxienez jakitea. Ez que gutxienez jakitea. Momentu bat. Nire, ni, 16 urteko emakumetxo bat badaukat, niretzean, nire aurra, vamos, aur bat. Bera, ikastolan badago, nerabe bat, bera, ikastolan badago, baimen bat, eman bar diot, kanpamendura bat joateko, baina bera abortatu dezake ninjakin gabe. Pero bueno. Kasu askotan, edo hainbatetan behintzat, hasteko familia harremanak ez dira horiek izaten. Beste kasuren batean, deskuidatzen baldin matzara, nerabe horren aurraren aita izan daiteke precisamente baimena. Bai, hori ere gertatzen da, hori ere gertatzen da. Bai. Eta beraz, legea egiten duzutenean, egin nahi dezuta. Edo nola ere, ni filosofiaren alorrera joango nintzateke. Pasadan astean, Amnesty Internationalek lehendabizikoz zeratu ziren munduko estatu guztiei, utz zezatela bengoz sexualitatearen inguruan legeak ipintzen. Eta irizpide filosofiko usten dut funtseskoa dela. Zango didazu, haurdunaldiaren inguruan badago sexualitatearen alor bat eta badaude beste zera batzu. Bai, bali. Badago baita ere gero arazo filosofiko metafisiko bat, animarena eta horretan sinisten duten entzat, oso importantea izan daitekeena, eta besteok ez daukaguna zertan sinetsi beharrik. Baina azken finean, bi irizpide daude hemen. Bata, estatuak ez dute nor izan behar sexualitatearen inguruan arautzeko. Eta bigarrena, emakumearen gorputza berea da. Berea da? Bai, ino zabaltza bai. Baina gauza bat ez du, baina emakumearen gorputza bera izatea, ez dukentzen, beraitek aur hori edo nerabe hori, 18 urte baino gutxiago baditu. Maria hor zaude oraindik ez? Eta beraiten kargu bada, hori ez dukentzen, Eure batean hitz egingo dugu, lege proiektua da, eta lege proiektu honek askorako ematen du, zabaltza, bai, zure hitzia bera izenuen, esan? Bai, ni bi gauza bakarri. Alde batetikan, bitxia nola, Maria Juriak eta bere kideak ere zede batea sortuten ez bakarrik mai honetan, baizik eta ere, badirudi hor alderdi popularrean, dagoen debate ireki bat. Oso arraroa da, ez dakite, gehiengo osotasun batekin horko alderdi popularra kongresuan lege bat eramatea, eta gero, onartzea edo defendatzea, hau aldatuko dela, baina alare ala botatzen dugu. Ez da hori, pentsatzeko ematen du. Eta gero, abortuarekiko gauza da, egia da, nik ez dakit Zapatero legea, nik abortuan ez bat espezialista, baina egia da, Zapateroren legeak atsegimendu gehiena zan lortuzuna alderdi guzietatik. Zentrokoak, abertzaleak, nazionalistak eta ezkerreko muturekoak. Eta baita ere, onartu behar da, gauza hauetan zuzenbide zibila ez du bakarrik 18 urtetan stop bat jarri beharrekoa. Baizik eta badira hainbat arlo, eta sexualitate hezkuntza bat bada, hor agian heldutasun zibila beratu egin behar da. Hori Europan gertatzen den hainbat eta hainbat kode zibiletan bezala. Beraz nik uste dut, eta ere bukatzeko honekin, harrigarria da alderdiko PP-ko kongresu hau ospatuta gero, eta bidizpen nagusi bat oiartza ez egin duguna, eta bigarren abortua. Eta rasoi, ez dakit gaigo bezala... Ja, tira, segiko dugu beste gai batzuk aipatzen, baina tira, lege proiektua da, eta horri buruz hitz egin beharko dugu, edozein kasutan, Mariak eta beste 3 lagunek protesta egintzen duten, kanpoan ere bazeuden zuen kide batzuk, eta hori behintzat, protesta zuen ikuspegitik ondo atera zitzaizuen, ez, Maria? Bai. Gustora geratu zineten?
momentu honetan honetaz hitz egitea ikusterik besterik ez dago, ez? Hori zen azkenean helburutariko bat, oi hartzen hau izatea, eta eztabaida hau piztea, bai. Aizu, Maria, beste galdera bat, Maria. Aldez aurretik, Arantxa Quiroga hitz egin zuenean eta zuek ze jarrera zeunten, txalo jotzen zenioten, edo? Bai. Bai. Bai, bueno, saiatu gehien gure papelean sartzen, klaro. Alderdi Popularrak ez du jarriko salaketarik hauei, hori esan den zuetan. Ugaitzer? Alderdi Popularra ez duela jarriko salaketarik. A ber, agian beraiek esan zutenarekin ez gaude ados, baina beraiek sartu ziren legalki, eta legala izan alden gauza bat esan zuten. Zergaitik beraiei denuntziatu zergatik salatu, ez dauka zentzurik. Ez dauka inolako zentzurik. Zuekin ez nago ados gauza askorekin segurazki, baina zuen iritzia demokratikoa da, eta beste demokrazianako alden beste iritzi bat da. Eta hori ez dago txarto. Oso ondo ba. Maria Ajuria, benetan eskerrik asko gaur gurekin izategatik. Bale, batzuei. Eta segi ondo. Eskerrik asko, bai. Hau izan zen kongresuan bildutako irudi bat.